Aurreko urtean ginen rivalak eta bakarreratan aurrean ibiltzen ginenean basan bata bestean kontra berzinek irabazi eta aurten justo kontrakoa da eta posgarrixa. Ba, bueno, agisa esan lehenengo toma kontaktu hori ondo fanzan, azkenean ba, geixenak ez daukitan ginen gure artean, egisa batzukin tratu geixeu eukala eta bestatzukin gutxi ba, igual bako inzidu ez duelako, baina egisa biztaz danak ez daukitan ginela. Eta gero ba, lehenengo entrenua ba, barre asko ingeben, bo, lehenengoen eta danetan, baina sufriu bai, eta bueno, uste da ikusten dara talde maitzetan zelako girona dagoen taldean eta ba, entrenotako frutu hau bintzet ikusten dira. Bai, hori da, eta baita ere komentatzeko, ba, lehenengo entrenamendua, gaina lehenengo entrenamendua kategori berrin, ez dezu ezagutzen jendea, ez dakizu nola ibilioan jendea, nik hori lehenengo urduritasun pixka sentitu, no? Nik hasieran, hasierako gauen hori, joda, ber nola dihozen dien haue, kabez iman arpar pelo, no seke, eta, pero, okay, ba, gero, ja, ondo gustora, azkar ginen hola denak pina bezala eta ondo, gustora. Ez, esan barrakoet ni kurte gido mazkitela taldeen ez dakit inoiz hainbesteko, orokorren hainbesteko talde maia ez dakit inoiz ez dautu eten, porque azkar goaz entrenatzen da inoiz ez da atzea ditzen, osea, hemen danak, oi, ni oso harrituta galetun ez egizan. Nik uste dut aurten behintzat ez dela tokau ez, azkenean talde entrenamendu bat jarten danean nik uste dut mundu dana dakula sekulako gogoak taldeko entrenamendu hortara fateko eta entrenamendu hori iteko. Eta nikok esan dagoen moan, zela antolaketidan gautzea baina jakin ja entren hori dakula, ba, nik uste dut mundu dana antolaketan garela gure buruan baina planin bat eukiteko eta entren hortatik aparte ba, gero azterketarako ikasi edo inbiarreko egiteko. Bai, hori azatik azkenen, garai batzu dira gehiago ikasi baituzuna eta beste batzu gutxi gori harri hau, eta adibidez azterketa ituzuna aste baten, ba, sakrifikatu mazea bizileta alde batea gutxi, o gutxi kontrenatzea, ba, nik uste hori ere inbar dala, lehenengo zentrago ikasketetan, eta gero ja, eukiko zu biziletako denbora, o denbora tarte bat beti aldezu batea, ez da, atxalde guztia ikasten egon ber. Bai, azkenen, normalen ekipoko entrenamendu bat lima daukeu denborakin ebaixatze gure. Orduan, guk ez zaigu tokatu, baina bakoitzak nik uste organizatzeko denbora izango lukela. Eta ba, ez dakit, paiatu garen ekipoko entrenamendu, ba igual entrenamendu erresago edo gain garantzitsu ez beste entrenamendu bat paiatzeko organizatzeko aukera aukio genuke. Bueno, ba, ara azkenen maitzak ordare eta beti ondo ibilitako txirrindularia orokorren talden garenak eta azkenen aukerak beti dituzu pasatzeko edozein taldetara edola eta gero ja ba, segun ze aukera dituzu nola ja abaniko aukeratzeko abaniko irekita eta nik harri neukan adibidez nahi nola etxeko talde bat izan eta laboral legokina iruditzen zitzaidan. Bai, nire kasuan be, ba, niko besan dauen moan maitzak ordauz eta juvenietan indiakoa ba, bertan dau. Neri juvenietan, ba, nik hori eta beste, bueno, taldean gauzen txirrindulari askori moan, ba, bueno, talde desberdinak gerturatu ziren ba, euren eskaintzak iteko, eta nik hasiera-hasieratik garbi neukan laboral kutsa taldean konfiauko nebela, eurak nire egan konfiau dagoen moan, eta gisa esan, ba, bueno, esan, bueno, esango neben, hola sorta eusela. Ni pasan nintzen garaien desberdin ezan, porque erdunetzen Un bait zeon beste klub bat zen sartuta eta ni biltzen nintzen klubekin loturazun. Ta orduan hainbesteko maila eman gabe posible zenun klub honta iristea, baina egia esan gauzak bastante aldatu die, orain maila handigoa pilatzen da eta bueno, ba, ez dakit bastante aldatu da egia esan gauza. Bai, Iñakikin biztas eta igual entrenamendu bat hola koinzidu du, baina ba hori, aurten inot beakin ba bueno, konfiantza gehixen edo relazio gehixen eta nikokin ba gauza, bueno,
interesantia da, porque aurreko urtean ginen rivalak eta bakarreratan aurrien hilgen ginenian bazan bata bestean kontra berzinek irabazi, eta aurten justu ba kontrakua da, eta posgarrisa pentaintxan eri bazkenian aurreko urtetan rivalidade hori eukita gero ba, aurten behintzete taldekideak izan eta ba, elkarren artean ondo ibilkia. Bueno, ez dakit hauek hobeto esango geni azkenen ekipoko zarena ez baldin manai, zarenetako naiz, eta ez dakit nahi bueno, danak laguntzen azkenen danan arten. Hemen, zaragoa naiz, baina, bueno, gaztea naiz dolar eta nik egaz asko gozitik azteko, eta baina, bueno, ba, ez dakit hauek hobeto esango be. Adibidez, lehen gorten, bai, Etxeberria, Iribar, eta hauek zeuden, oain euskalteren dauden hauek, bai ziela pixu gehiokok eta esperientzia gehiokok, baina bueno, horten ez dakit, hau esango du. Bai, bakoitza bere apurtxoa jartze dut, eta hola, argi hau helduago dianak, nahiz eta gaztek izan gehiago aportatze dutela talde bat, eta bereiek dakitena, bereien esperientzia handiagoa guri islatzen dutela, eta hori ere eskertzea. Hori da, azkenean urte desberdinetako jendia gauz ekipuen eta bakoitzak bera letxo jarren dauen bitxartian ba, beraz garritxea da nontza, baina gisa da azkenean esperientzia gehien dako inkorredoriak ba, adibidez ba, Murua o Arkaute o ba, azkenean ekipuan ba, urtiak doia zenak ba, bai dia ba, igual esperientzia hori demostra egin dozkoenak eta ba, euragatik ikasi aldunak. Bai, garbi daun ikusteot, ekipo hontan gauzen danok amesten dula ba, naranjaz ikustia gure burua, eta nire kasuan mintzat bai da ba, nire ametza nire burua naranjaz ikustia. Bai, hori azkenen dena, baina ni nahiago eta ez pentsa horreta eta momentua disfrutatzen, gutxinaka aurrea juten, eta etorriko, nahi bat horri etorrikoa, eta lanen jarraitza. Bai, azkenen garbi daut donon helburu edala, baina, bueno, ez da obsesionatu behar ez da lehorrekin. Hau, bueno, ba, hoxe, egia da gaina guk gertu ikuste dula labalkutxan, ba, ikertu gaudelako euskalteletik filiala izanik, baina, bueno, ba, bai dala metxa, baina, bueno. Ni batez ere ikasten jarraitzea, juvenil mailako lehen urtetik amigarrena piloa ikasi non, eta orain ere ja laukarrera indituta ja beste piloa ikasiet, hasi geni progresio horretan ikasten jarraitzea eta batez ere biziletan disfrutatzen jarraitzea, erre gabe. Bueno, nire kasun lehen gorten urte txerra izan zela kontu hartuta, ba, bintzat nire maila goena ematea, ez? Urte guzti nire maila ematea, eta, bueno, ba, bentsat, holakotan maia ematen dezun dut, gehi ezin da eskatu, eta, bueno, ba, bentsat hori, guztua gatzea, dana eman dutelako, ez? Bai, ni be, objektibo nagusi izena, ba, disfrutaikia biziletan ibiltiatik, taldekidetatik ikasi, eta bueno, azkenian, niko esan dut moan, ba, progresio bat jarraituz, ba, ikastia, eta gero, ba, bueno, taldiari neregan jarri dauen konfientzia ba hori bueltau eta gero garbi dugu ba, emaitza aldetik aukeraren bat baldin badako ba, aukera horreik aprobetxeik jabe guztako esatela. Bai, leheno zen dut nahi baitare talden maila orokorra hori horrekin batera, joa ez. Azkenen, oan juguniek bastante prestatuko, bueno, bai, prestatuko edo gehiago entrenatuta edo ez dakit, ja, baliabide berri hauekin ja oitu da duela prestatuko eta arduan nik uste behek ere prestatuko pasatzen diela eta ba, lehen gorten egin ikusitan azparren behara lehen gorteko eta karrera bat edo bi irazizitun Espainikotan irugarren erlojupekon aurten ere hauek oso forte hasi die eske nik behar izan duen temporada ba, iru hilabete dola maiara egokitzeko eta hauek lehenengo karreatik ja borrukan daude. Gero, egia da juvenitan igual ez nintzela hauek bezain ona, baina, bueno, ba, bintzaz, baina bai, harri-garri da.
Bai, baita, bai, arrazio kainak izatenen geroz eta nivela altuagoa dela eta talde sub-23a geroz eta nivela altuagoa okatela, baina baita ere konturan hartu behar da 2002ko kinta, gure kinta ala, daurela ama oso gehi txirrindulari nik uste kriston nivela okatela eta hori azken baten notatzea sub-23 maian lehen urtea pasatzeakoan ja nivel hori igotzea eta notatzea badela kapazitatuta zenbait pertsona hor aurren ikusteko ez, baina karrera bukatzeko hori orain dela bezagitzen bat urte, baina 5-6 urte hori izango zen inviable, lehen urte sub-23 bateko lehen urteko batek horra horren karrera bukatzen egotea, o lehiatzen hori kriston azan, eta orain hori gutxi horra bera ikustea ja aukera gehiago dituztela lehen urteko txerrindularik eta ja fuerte atozela juvenilletatik. Bai, nik be Eurabitxak esan daukin erabat ados nau, eta baita esango neke azkenean Iñakik esan da muan oin oin baliabide gehiago dako ez azkenean gure maila hori egokitzeko eta egia esan da profesional mailara beketan bube ez dakit azkenean gero ez da badide zeben epoel olako jendeak ez dakit zela esplika baina erabatien esango neben profesionaltasun hori maila hori gaztetu inela orduan oso gaztetatik ikusizeke jendea gauzak oso profesionaliken, bai alimentazioa o entrenuako edo zer gauza eta azkenean ustot hori horren emaitza dela jendia hain azkarra adaptekia. Nahi ere, aipatu duzun bezala, nik potentziometroa juvenilletan enon erabiltzen, eta hori ja niretzat izan da baliabide bat nola erabiltzen, eta orain gutxinaka inizela jolasten bezala berekin eta ikasten horri buruz, zatik hori ere nik neukan potentziometroa biziletan, eta orain iman diguten horbeakin ja potentziometroakin, eta hori da beste baliabide bat azkenen gure progresiolako lagundu egitenuna, eta horrekin ja asko lagundu eta espero gola jarraitzea, sari. Bai, nik ustot baliabide espero gaben danak emundu eskuela, bai, bizikletia, potentziometroa, gurun arropa dana, pentauzeken arropa dana daku, bai, kalerako eta bai, bizikletan hilteko, eta gero, azkenean, pertsonal aldetik, bai, mutzen dozku intratua, azkenean, bai, oso balore eta sentigen zera, eta uste dut hori dela importantiena. Hemen zorte. Hogeita iru.